Kaixo, Joan. Kaixo, Anton! Lagunduko alzen iguke galdera batzuk egiten? Noski, guazen ba! Bai? Beste batekin aldatuko aukera duziko bazenu, zenekin izan zen? Futbolari profesionala bat, ze hola dira joduren eta zita beti. Ondo, guazen ba! Get money, motherfucker, get money. Let's get money, motherfucker, get money. Get money, motherfucker, get money. Let's get money, motherfucker, get Bai, Anton, zuk bidiontako edozein pertsona izteko aukeruko zen zin izan ari. Nik herritar xume bat izan nahiko nuke, ze bide haudenakin. Kaixo, mutiko. Nola izan hau zu? Amets, Unen amets! Zer edukin eko zenuke zure bizitzan? klon bat, berekin jolasteko. Hona? Ideia dut, makina klonatzaiera. Zuetan ere klona, fuera! Egin dire klona, guazen jolastea. Nazio izena ez dutan. Oain nina izan pintzea.